Kaixo kazetaguneko lagunak ongi etorri bideotutorial berri batera. Irratia edonoiz eta edonon entzutea gustatzen zaien horietakoa bazara, gera zaitez. Gaur doako 3 aplikazio dakarskizut zure irratik gogokoenak entzuteko. Aplikazio horiek Play Storetik deskarga ditzakezu. Azkaitezen aplikazio osatuenetariko batekin. TuneIn Radio. TuneInekin mundu osoko 100.000 irrati estazio baino gehiagotara, albiste programetara, musikara, kiroletara sar zaitezke. Ezin hobea da zuzeneko kirolak eta kate garrantzitsuenak jarraitzeko. Gainera, Chromecast sistemarekin ere bateragarria da eta Alexa edo Google Home bezalako bozgoragailuekin konekta dezakezu. Beste aplikazio oso interesgarri bat Audials da. Aplikazio honek ez du soilik entzuteko aukera ematen. Zure programak gustokoenak ere grabatu ditzakezu geroago gozatzeko. Generoaren, herrialdearen edo hizkuntzaren araberako emisoreak bila ditzakezu eta horrek gustatzen zaizuna zehazki aurkitzen lagunduko dizu. Gainera diseinu garbia eta publizitate etenik gabea da. Eta irratia lokartzeko edo esnatzeko erabiltzen duen jendearentzat primerakoa. Programatu egin baitaiteke. Eta azkena, baina ez garrantzi gutxiagokoa, Maitaner Radio da. Bere sinpletasun eta funtzionaltasunagatik nabarmentzen den aplikazioa. Maitanerrekin 200 herrialdetako 50.000 irrati estazio baino gehiagotara sar zaitezke. Podcasten liburutegi zabal bat ere badu, musika baino zerbait gehiago bilatzen dutenentzat. Eta hau da dena gaurkoz, aplikazio hauekin irratia ez gozatzea espero dut. Bideoa gustatu bazaizu, ez ahaztu gustoko duten batea eta gure kanalean harpidetzea. Hurrengora arte.